¡Arriba! Neste patrão.
Yo. ¡Ahí va! ¡Vamos a ir al pecho! ¡A ver, ánimo!
señor. Apa yang Pak? Ada senyum.
Aí, não quero que mais. A gente vai querer que Ya está. Hoy he hecho nada. Gracias.
Segui. Que te pagamos mucho y sigue jugando. ¡Venga, Rodrigo! Ah, ba, hori, arrisko hori dakazu hemen. Arrisko hori dakazu hemen. Hernaniren alde alboko sakea eskasa Iñaki Txotorena atera duena, baina ez duela erdira atera edo ez dela partziala izan eta hori adierazi du epaileak. Hain zuzen ere, epaileak. Uztartzea kasu honetan beraz. Eta dagoeneko 25 minutu bete direnean, lehen zati 25 minutu bete direnean, aurretik dira Espainiarrak, Gaztelarrak, Jesus de Pinares, eta orain uztartzen dugunetan, baloia sartuko dute beraiek, Manuel Sevilla nokain zuzen ere. Gira bazita, saiatu da Makin Collado baloia lapurtzen, baina haiek Gaztelarrak indartsu horrean, baloia horretzen egiten dira, baina ere horrerik bigarren jokaldiko bigarren fasean, irekia. Haientzat, Espainiarrentzat, hirugarren fasea, berriro ere aurrelariekin, baloia beraien menpe dago, Valladolideko mente, erasoan eskura jokatzen eta bizi indartsu kasu honetan Jeron Pretorius eragin du zigorkolpea, berriro sartzen ari dira Valladolidekoak, Álvaro Fernández izan da orain berriro aurrelariekin hautsi nahian, jokaldi luzea, 6. fasea eta azkenean 6. fasea ari zirenean Gaztelarrak erori egin zaio aitzina baloia Pablo César Gutierrezi, Arroñari, eta ondorioz uztartze bildua Hernanirentzat. Hernaniren zelaiaren herrialdean, orduan bai. Horruzako berrero Hernaniko inekistoren lehen sorbolda jokatu, berri usartu da. Ea, irauten partida osoan. Garantzitxo dako lehen lerroan jarraitzea. Baina tira Iñaki Txotorena Iuri Txosti, lehen lerroa Hernani Hernandetik eta Pablo César Gutierrez, Herben Barnes eta Scott Manon lehen lerroan zortzikoan edo aurreko baloia Valladolideko kartu dute uztatze bildortatik eta ez dute lortu jokaldi, erasuko jokaldi ongi amaitzea, kanpora albora eroi baita, hori bezaio baloia ezkarregalari, Guillermo Montzaki, eta ondorioz zortzen ditu goita bimitako lerroan, lauko lerrokatzea, lauko jolari lerrokatzetik, eraz, Hernaniren ahalegina da, bi keinu egin eta azkenean Mikel Pereze jasatu baloia atzealdean, defentsa gogorra Gaztelarrak hemen eskuinean, Iñaki Txotorena Jonkin Esnali, Iñaki Esnali keinu egin eta barrura, esku bat egin plasa nahi zuen, ezkarra eginez, uztartze irekia Jon Txotorena baloiaren jabe, Valladolideko defentsa
Tartean Ignacio Molina zola, irekia Hernaniren alde izango da, Makin Collado baloia nahi du. Eta eskola jokatu Irez Garbitiarekin. Garbitiaren Mikel Perez egoenan, bigarren fasean. Ezkerrea zabaldu, baloia bikain eskuetan, zela jardiraino ailegatu dira. Uztartze irekia, ailegatzen garen Gaztelarra baino lehen. Eta zigor kolpea baloia estaltzeagatik. Epailen keinuek hori adierazten dute behintzat. Irudian ikusten bezala, zela jardiraino ala ere. Joan dira, presio bat arindu dute. Gaztelarrak hor baitira, gain gainean. Baina momentuz, behintzat zela jardiraino ailegatzeko aukera izan dira, eta baita armasatzeko aukera ederra ere, behintzat. Derri horrez izan dara dago, Gaztelarrak momentan talde berez indartsua dela, baina zelaian erakutsi dut beti izan girorean. Eta behingoz, orduerdia bete denean, lehen zatik orduerdia bete denean, huts eta zazpi, ez da asko, mandakiok huelta horri, baina asmatu egin behar da, Gaztelarren arteak aurkitzen. Alboko sakea ongi irabazi dute urdinek, hori dituek, eta uztartze irekia eraginda, hori beti ere urdinen alde, eta defensa ogorra, hoi zilegia da, ikusi duna irudia beraz, ikusi da txika bat ikasi beharra daukate Gloriaren arauak. Zigoko Hernaniren kontra, galdi horretan, hauek baiori dituek eskarmentu handia dute, ez dut txiko nola nahi baloia galtzen, eta egin dute alegina, horren ikusi dut zuen, eta zigoko eragin albora botako duena, albora botako duena, Pablo Miejin zenbakien, Maren Griffith usuko zuen ezala, edo atzena zuen ezala bai irudietan da bai aipatzen dira jolari artean, atzarretan da edizite ditu, gero aipatu talde horren ezaguarri izan dut, alboko sakeak imitartean, ongi irabazia Arrake, uztartze lasoa egin dute, osatu dute, eta orain aurrera egitea batzuen kontua, urdinena, eta ez ustea aurreratzen, Hernaniren kontua. Horrek indarra handia dute, aurreko multzoan, eta pixkanaka, baloia daramate, zeo lerroan daude jadanik, hor gain gainean, eta erori egin dira jokalariak, eta ensegua baliauri dituen alde, 31 minutua beraz, huts eta 12 aurreratu dira, ziniko multzoak egiteko ensaioa gatik. Espaldimo da kontrako taldea, zurea bezai indartsua, askotan falta egiten da, pixkate saiesteko ensegua, baina kasu honetan, bultzatu dute ongi uztartzea lortu dute, lasoa ongi osatu dute, Gaztelarrek eta ondorioz, esan bezala, 21 minutuan, huts eta 12, lehen ensegua baiauri dituek, 5. minutuan egin dute, eta ikusiko dugu ikin bat gora egiten anik, gora dezagun bitartean, aprobetxatuz gauzatu egin nahi duela, baiaurek seguri, lehen postuan dela, bigarren postuan dela Brak, kesu zentekinez, loko taldea, baina 10 partida jokatu dituela. 3 partida gutxi, 13. jardunaldiko partida da, eta Brakek 10 jokatu ditu, nazioarteko kompetizio beraz, 12 partida jokatuta, 9 irabazi ditu, bat berdin du eta 2 galdu. Eta Hernani, 9 horren postuan da, 12 partida jokatu, 4 irabazi ditu, ez du berniketari lortu, eta 8 galdu. Horrexea da eskate kontua bitaldei dagokionez. Eta helburua da, 10. postuarengatik irtete ahalik eta azkarren, gaur ez horren bat errexi izango, kontrarioa, tinkoa irmoa dela. Hernani ateratu beraz, ez du gauzatu
ez du gauzatu zerroan, ez du agitaratzean lortu, sartzea gen artean, eta beraz, hortxe tirau, baina, hortxetan dabi. Hernanik atera du berditik, baina hori dut errekuratu baloia, zabaldu tiro ordenetara, eta zango zorrutu dute, Hernaniri presio egiteko. Nark zerosegik hartu nahi zuen hori, baina nahiko aguko lerroa gainek zegoen, Hernani izan da dugu ustiko luzea, Hernani zelaiko metako da. Amabi zenbakia lehen erdia, Baialiko lehen erdia, esan dezagun Gareth Griffith dela. Mikel Perezek hartu du baloia, baina ikusi duzuen bezala irudietan bota egin dute, eta hori falta da. Azka jarri du Juan Martín Collado, ala ere gaur eratu egin du hirugarren lerroko Stefano Zucconi. Baina baloia ez eskatzeagatik, zigorkolpea Braken kontra. Zigorkolpea Braken kontra. Stefano Zucconi ez du behar bezain azkarra askatu baloia eta hori esker. Horrenariko eskeraz Jaime Perezek egun dugu baloia, albora botatu. Ea ze konbinaketa egiten duen Hernanik aurreko zakean, lerrokatzean. Seio bat egitea lehen zatean, garrantzitsua gain, esango bezala eta aurrea bultzaka zalearen animoarekin eta zigorkolpea zegortzen repetik sartu ezagatu tarteka gaztuko dizugu Brak El Salvador El Salvador momentu enten lehen postuan dirau bigarren postuan Kenzo Antepina ez Urren ez urren, nahiz eta lehen aipatu dut kasu enten El Salvadorek amadi participatu ditu baina kesu zait, Brake Esegulerotik zazpileko luze du, Mikel Perezek ongi hartu du baloia Uztartzela esatu hor bultzatzea da garantzitsua metroak irabazteko ahalik eta gehien urbiltzeko esegulerura horretan bihar du Hernaniko aurrelarioa baloia oraindik beraia jaio da defentsan Brak Martin Collado baloia aterako du aurrelarik entzatzeko bigarren fasean hortxe dago boska baloia desmantzea eustea eta enseguleruraino ailegatzea biratzen ari da Uztartzela esoa zaleak 5 animatzen du baloiarekin baloiaren jabe Hernani oraindi esagulerru gainean baina defentsako horrein ari da azkenean gaileak aitzin pasio Brake aitzin pasio egin dut horrela eta orain Baialiko egin dute baloiaren sartzea Manuel Sevillan kasu hortan baloia sartuko dukean behar duena ere kontuan hartuta edo nahiz edo Brake kilo gehiago behar ondo plakatu du
baloi hori Stefano orain urrundu egin dute baloia Gaztelarrek eta ondorioz baloia joko jarraiko Stefano Barnesan eta lerrokatzen orain bost balaria alde bakoitzean momentuz hobeto ari da erantzun ari da eskazeko baina orain ongi jaso du baloia Jale uste dut aurrelarien artean kasi gehienak atzaketan ari da pero talde honen zelaiak dira ailegatu dira barrakikoak baloia eskutan dutela aurrelarien bidez baina Organik lagundu du baloia, ezkerre galera, base altusan hori lehonetik, eta alde hori aprobetxatu eta hori berrakikoak. Tinko eutsi di baloia da Bernard Jalek, ustazi ireki eragin, eta hortxe ireki du baloia Sevillano. Baloia lurrean utzi berriro, hirugarren laugarren fasean, baloia zabaldu. Aurrelarikoen bosgarren fasean, eta berriro aurrera egingo dute, horrein hiru ordenetako lerroa, baina ez du lortu baloi hartzea lehen erdiak, Gareth Kifisek ez du hartu baloia, eta ondorioz, arazoak ez dela retzen baina Sevillano konpondu du, baloia gibelera gota, zango zenai izan dute presioa. Eragin brakeko behar, anartze losegik ere zangoz. Hasiera Matinko jak ez hartu baina elosegi bai, Leoneteke estigalatxoa, eta Hasiera Barrizua. Azkenean, ez du eman epailea, lehenago zindu gaitu, lehenago zuztugatu zen epaileak, haizun pase izan delako epailea. Ez egon gara baina aurrera pasea egin diote. Iruditu zaigu hemendik, agala gertatu da baina, zira batean epaia gutxi du, abarta igotea neurri batean aplikatuz, gainenez. Hogeita metroko urbil, lau metrora, Sevillano jarriko du jokuan Braken alde. Berrogeita batgarren minutua bete da. Beraz, usapeneko minutuetan gaude, etenaldiak izan direlako, utxetan mabi horretik, markagailora itzenetik aurak. Bien zeo izatulako, eta ez du aukerarik izan urtetik bere ganatzen. Riberretik hartu da. Uztartze dingoa, eta bera bat duzue, urtratza horretza dago, zela oso behina, lekuz bertzen dela, zizpeitu metro. Eta berriro ekarriko behingoa uztartzen dut. Beti ere, Braken jarriko du jokoan, Sevillano uztartzen dut. Aukera Matinko da sartu da, oso trebeado Matinko da, kontrario baloia jartzen dut jokoan. Sarritan egiten dien parazo. Contrario, Asuntan hiruan lerroko baloia atera da. Lehen aipatu dugu Stefano Picconi, baina ala ere beraien eta sartzera gertatu aurrelarien jokua da. Izan ere, baloia Stefan Barnesek eta kanpora urrundu dute Gaztelarren eseko lerrotik 40 metrora. Profesional, hilatu nahian aukera ateratzeko. Azka jartzen dut, baina aukera egizan. Badakizue, oraindik Espainiako horrezko mailan, nahiz eta markailu eta erlojo egon zelaian, epaiak agintzen du.
beste, markagailua eta rojoa daraman ez dela errobi profesionalean gertu dituguna arduradunak, bai epaileak, bai bideo aztertzaileak eta kasu horretan baita Ricardo erakeko pentsio egin dute azken orduan pentsio egin da azken orduan eta gainera hala ere zua gizarra aurkitu dugu barrake lehen zatiaren maitzea zaten garrean hirugarren sekua egiteko justu portaldi azkarra egin duen trausko bat dela orain aukeratu egin artean amitaratzetan eta beste barakeko zensegua erdiak egin du justu ere gare dutzitzek eta orain utz eta emeretzikoa hartzeko aukera dauka eta azken eta segurazkina zaiak lehen zatiaren amaiera eraziko du. Ikus dezan. Bai, sartu egin du eta beraz lehen zatia amaitu denean utz eta emeretzi barraken eta lehen esan dut Hernanik atzen bali badu ere, postu berean jarraituko dute, Hernanik aurretik, Gernikaren aurretik, eta Maikaren postuan Barcelona, eta Maikaren postuan, Orantxe bertan bigarren zatien hemen landaren, garren jardunaldiko partido honi, eta entzin pasea edo baloia horri zaiela adierazin gaurko partidoko epaileak, lehen esan dugun bezala Ignacio Muñoz. Jakina, baloi hori Espainiarra irolen zaie, baloi bat zinkinik aterako du, sartu dut baloia, matik da. Hernanin ez da blaketarik momentuz. Matin Collado baloiarek horreikoan, sartzalanetan ariko da. Zelai erditik amarrikora, baina horiek tinko bultzatu, baina lari eutsi egin diote baloiari, Leonet baloiarekin, baina zaitasunak izango ditu, tinko, baina Matinko Collado bere bi horrikeria ditu, eraban egin du baloia, pasean zara gibilian hartzen losegi, lurrean utzi baloia garbi, horrein garda, bultzatu gara, eta kontra baloia estaltzegatik, Matinko Collado azkar eskuinera, iraiz garbindea alano lako paso bat eginez, jokin esan eskuinaldean baloia galandiko eta etorri dira, laguntzak etorri dira, Hernani aurrelariak iraiz garbindea baloiarekin keinua egin du, eta lurrak utzi ondoren, baloia gertatzen denean ez baldin badira azkartatzen laguntzak apoio bat, arriskua dago, baloiari utzi nahi izateko hori, eta ondorioz, erdiak aterako jarriko du baloia jokoan, garen Griffiths, eta berak du albora. Lehen uste ez izan du azkenean, Griffiths izan duen seio egin duen, azkenen seioa, ez Moirek. Griffiths. Lehen erdiak izan duen kasua, maila honetako teknika eta ikusten duzu bezala zenbait postu gakoak izan dituzienak atzerritarra daude. Lehen bi erdiak atzerritarra dira, aurrelarien artean hirugarren lerroa iaia atzerritarra,
eta atzerritarrak ez duzen egon nahi. Baina, bueno, fitxatu bali baituzte zerbait izango dute. Hori da kontua. Baloiaren jarraitzen du Valladolid Rakek, eskasa irabazi dutelako, Hernani defentsa lanetan. Eta Uzatzi irekia ea zagertatzen den, baloia kolpea Hernaniren kontra, baina epaileak ez utzi baloiarekin gaitzen. Hernaniren kontra, horzi joan, ziztu bizian, Bernat Jalbaia. Zigor kolpea Hernaniren kontra. Baloia eskuan duela den erdia, Gareth Griffith. Eta zuzenean, alboran nahi zuen duka, baina jasatu duekin zonalek eta Leonardo eman, Leonardo mundu egin du izangoz. Eta baita lortu ere. Hortxe zelai erditik, zelai erdian esango duke iaien, Hernaniren. Zelai erdian jarriko dute jokoa prakikoek, alboko sake hori, eskaz hori. Hirugarren minutua bete denean, lehen bigarren hirugarren minutua bete denean. Eta lerrokatzea gia prest, baloia Stephen Indarruze jarri jokoan, eta Dagi Torrek jaso du orain eskura jokatzen ari dira, baina aurrelari indartsuarekin Bernat Jalek eraman du baloia, eta azken momentuan geratu dute, agetatik 10 metrora, baina orain kriston zula dago, ezkerre galean, baina ez dakit, ez dut pasatu nahi izan, ez da gehiago ziren, aurreratua izan da, aitzin pasea, ez dakit, baina lau postulari bazire ezkerre galean, baina baloia begatzen erabaki du, eta guretzatu oso ondo, azkenean, aitzin pasea izan delako, eta Hernaniarentzat, baina tinko guretzatu beharko dute Hernaniarrek, arriskutsua izan dutelako, seguramente 5 minutura bokatuta, uzartzen bildu hori, hortxe adirazi du behin epailea. Ea, lortzen duten urdinen indarra geratzen pixkat Hernaniarrek, baloia zarezu, zigor kolpea, Txabadaren kontra, jena txopen jarraitu azkar kontuan, baloia, Uzatzi irekia, defentsa hori antolatuko dut Rakek, baina beste 10 metro, ez tokatzeagatik 10 metrora, baina hori kontra, eta luze jokatu Ander Gutierrezekin, talka gogorra, baina hori kontrarik oso prokatzaile tinkoa dira. Kasortan Daniel Torri izan da, Ander Gutierrez geratu dugu. Baloia galdu dugu eta ezkerrera doa Rakek, eta gainera aurrerariekin, César Gutierrezek zabaldu ezkerrea, eta ezkerre galean diarrutean. Prakekoek baloiaren jabetzari utzi nahian, eta orain eskuinera jokatuko dugu. Eskura gainera, bigarren erdia jaso du baloia Jeron Pretoriusek, eta baita eragin, zartze irek eragin dira orain, arazoak izango ditugu, defentsa antolatzeko, baina hasiera batean, elkatzea lortu dute Hernaniarrek, eta baloia ez dago oso garbi atera eta orain berriz, Jon Otxotorenak moztu egin du jokatu hori, baina zigor kolpea egin dut daukala uste dut, hori da, eta atzea Hernani. Atzea, 10 metrora, zigor kolpea Braken alde, eta gainera hagen aurrez aurrean, nahiz eta urruti egon, eta badorra aukera, Gareth Griffithen ebe ditu puntua zenetu, baina guztu duen algokora botatu dela, eskasera, Griffithen. Beraz, baloiaren jabetzari eutxi alizateko, batzutan zigor kolpeak eragin, eta bestetan batzalik egitea da. Erdibian den aukera nagusia, hortaz Hernaniren zelaian, gainera esparruaren barruan, ondo, baina jarriko du jokoan, Stephen Farnes aztalkari, denak sartu dira lerrokatzean, galegia, eta baloia irabazi ezkero prestatzen dut, lasoa osatuko dira Rakek, aurrelari indarra baliatuko hori da, baloia garbi irabazi dute, baina baloia durrean utzi ireki erakin, eta orain Hernaniarra defentsan eta besteak sei egiteko bidea egin nahian. Aurrelaria behin eta berri sartu nahian.
baloia lurrean, eta ireki du zabaldu dugu, baina horrelariekin jokatzeko. Baita Gabidi jaso du baloia, horrein erdiekin jokatu nahian. Ordi ardu Gare Griffiths baloiarekin, eta ez askatzeagatik. Zigor kopea. Eta beste 10 metro gehiago, ez usteagatik jokatzen Hernani Arrei, eta orain, hemen, esan motzak inoz dela erakustuko ere, Hernanik bere defentsa egin nahi du, ez delako zilegia izan, Valladolideko egin dutena. Baina orain, itxeingo du Muñoz epaile, itxeingo du Marrazainarekin, ea ez legala izan den mosketa hori. Hemen arrosko xama jarri zaigu Davi Stor, jendeari begira. Eta zortzia Maita Gabidi egotzi dezake, 10 minuturako. Epaileak erabakia hartuko du, Marrazainarekin hitz egin ondoren, baina hori, lehen orain txesago. Maita Gabidi kalera dezakete 10 minuturako. Lehen esan dugu hori lau zenbakia pikin bat zalea erdi provokatu nahian da behin Stor, pequeño eskerrek eginez, ez da pilotasun ez da, bera handik du, ofende guztia bere kontra jarri nahi godu. Hori egin du. Iru dezaban epailean erabakia, txartel hori aterako du, baina zerrezko zortziari pentsatzen dut. Amabiarekin ari hitz egiten, hain justu Atzarritararekin, Gare Griffiths 10 minuturako kanpora beraz. Griffiths 10 minuturako kanpora. Eta bigarren zatiko, 9. minutuan, Hernani bat gehiagorekin, edo nahi baduzu, Prak bakutxerokin geratuko da. Griffiths kalera bota du, Muñoz epaileak. Beraz, 10 minutuz, gutxienez, bat gehiago izango da. Alboko sakera albora zuzenean, baloi hori metrok irabazi nahian, asko ez. Eta berriro Hernani jarri dugu jokoan baloia. Ea oralditxo bat egiten duen Hernanik, zalearekin, zaren laguntzarekin, albaliko da. Orain itzala dugu landarin, baina oso eguraldi ederra juntatzeko. Fresko. Niegetxo duen baloiarekin, keinu egin du Arkaitzo Taino horrekin, baloia lagundu egin dute Valladolid jokatzea lagundu egin dute, eta orain hortxe diardu. Manuel Sevillano ezkerrera zabaldu du eskura jokatzeko, baloi hori bikain lapurtu du eskasean Maita Gabidik, jokalari sendoa, garaia, eta gainera, baldo eskarmentu musika bat. Horrein eskura jokatu nahi dute Valladolideko aurrera juntzaile baloia. Aitzin pasea egin dute, Hernani presio eginez, lortzen duen aurrera egin, eta zailo bat gorputza animatzeko. Gure hori, aurrera animatzeko. Prak lehen esan dizuet bi partide gutxo jokatu dituela, nazioarteko lehian diarduelako, 9 garaipen lortu ditu, eta partidu bat galdu du soilik, eta berdinketarik ez du. Baina, bi partida gutxo jokatu dituenez, oraindik, gaur Salvador bertzen egiten duen, pixkanaka, lehen postua lortzeko bide egingo luke gaur. Gauzak asko aldatzen ez baditu Hernanik, eta meretzi ari baitira 11. minutuan. Hala ere, Hernaniren alde zen baloia, sartu dute, baina tinko dutzatu Salvadorrek, eta eragin duz, zigor korrea Hernaniko gantxara zionatzelako, birabildelako proposo, baditu iruzpalau arrazoi. Neki launetek jaso du baloia gibelean, Anarzelosegik erasoko ostikadaino Álvaro Fernández eta kokildu, eta biken jaso du baloia, hartze iregia egin, eta Manuel Sevillano biriki du ezkerrera, oso ongi sartu da gibeleko jokalaria, Stefan Moy,
eta ondorioz, Baloiaren jabetzarekin jarraitzen du Barraken. Aurrelarien talka, topaketan, ezkerre galean, gailuaren parean, eta Begrizunek jala portuzen Baloia, baina aurrera joan zaio lapurtze saio horretan. Ea ba, behar esan duen bezala, baliatzen duten Hernanierrek bat gehiago direla aldean, esan dizuegu. Pikin bat ikuskizatu zaretenek, Griffiths ezagutara kanporatu dela marka dituz. Ez legalde egitako zaldi bat gogoratuko dugu aurtengo ligan, Hernanik izan dituen emaitza batzuen artean, lehenbiziko jardunaldian Hernanik hartu izan ditxen, eta 92 eta 20 irabazizun Hernanik. Bigarren partida, hain justu gauzko kontrarioren aurka, 75 eta 2 galdu zuen, eta 3 barkatu galdu zuen Hernanik, eta orain jarraituko gero, baina atzerritarra Jeron Pretorius zen Baloiarekin, eskundira ez dute galdu Baloia, joko zabaltzaileak jabetu da, Álvaro Fernández, ezkerrera zabaltzen ari da, gehiago dira han, eran Valladolidikoak, eta Arroñak egin du lehen sarrera, Eskote, Manson, eta azkenean, aitzin pasea, Hernaniren alde. Jarraituko laugarren jardunaldian, Hernanik Santanderra jokatu zuen, eta 11 eta 12 galdu zuen Bazkoren kontra. Seigarren jardunaldian, Valladolidek beste belarrondo bat hartu zuen, Hernanik, El Salvadorrek, Getxora jontzen, derbian, eta 32 eta 12 galdu zuen Hernanik. Etxean urrengo partiduan, Sanboire kontra, utz eta 22 galdu zuten Hernanierrek. 9. jardunaldian, Alcobendas irabazi egin zen 34 eta 17 Hernanian Madrilen. Gero derbia egin zen, Hernanik etxean hartu zuen Lanportizia eta Hernanik irabazi zen 22 eta 20. 11. jardunaldian Zendozen kontra Madrilen. 11 eta 17 galdu zuen Hernanik. Eta 12. jardunaldian, Gernikak 27, Hernanik 21. Hori dira pixka bideak. Eta baliatuta etenaldia dagoela jokoan, gogola dezagun, urtarrien 24an Hernanik Barça hartuko duela hemen Landaren. Aldaketa bat Hernanik, Beñat Iradi. Beñat Iradi kanpora atera da. Beñat Iradi beraz 55 zenbakian eta barrua sartu dena okrezkoa gaude. Lander Meaza eta Jon Zumalabere sartu da, nani horren postu bat dela eta Jon Zumalabe beraz behatzi jokalaria jarriko da, negia uzartzak dira eta ondartzen segi, esertzen du segurazki zabatzei jarriko dela eta nik esan dut aurrean zera izan dela, aldaketa izan dela, baina ez Lander Meaza baizik eta Noriega sartu da, Neko Noriega, ea ongi apuntatzen ditugun, gauzak. Zeraz, aurrean Eneko Noriega zelairatu da, eta uztartzerdian Jon Zumalabe. Eskasa rekuperatu dute, bertsuratu dute, sarrera ikaragarria 3. lerroko egala, Bernazalek. Uztartzeideek eragin du, joko azkarra egiten nahi dute Brakikoek. Eta hortxe Baloiaren jabe Pedro Luis de la Lastra. Baloia dute, aurrera edo Baloia. Scott Mansoni aitzinera hori zaidu Baloia. Uztartzei du, beraz, pixkan eta lehen erte jarri da garaz, Pello Pérez atera kalera. Hortaz,
pixka bat berregituratu nahian amabostekoa, Eneko Noriga eta Jon Zembalabe sartu dira amabostekoan, partidako horretan kostau zatera zailuka Jon Otxukarenak, 7-3, horreian galduke eta nire 5 joan da, 5 sartu da Scott Manson. Beraz, laugarren ensegua eta ja danik badute erasoko puntua ere. Mansonek ensegua, bigarren zatiko 20. minutuan. Hau, aski zaila gertatuko da, markagailu honi buelta ematea, iraultzea. Talde sendoa delako aurrean, eta 24 puntu delako aldean urrenduz. Braken aldaketa bat izan da, ikustu ere Manuel Mora sartu da. Eta oraindik 10 minutu zigorra betetzen ari da Griffith, aurrean esan du Mora sartu dela, laua Daniel Ostor da. Eta ez du gauzatzea lortu, beraz, markagailua horretan geratuko da, 8-24, bigarren zatiko 19. minutua betetzear dela. Baloia falta zaigo, baloia kanpora atera da, eta horrein aldaketa bat, hain justu ere Manson gerako da, zelaiki, eta beste arroin bat, sartuko da ikusten zagoen zezen bat ziren, eskuin arroinean izan da, eta Alberto Blanco sartu da. Hortaz, bigarren zatiaren erdialdean, aldaketaka italdetik, eta irez garmendi jarriko dutukoan, oso sartzen da, ez da Tomás Metrokolerroa gainditu, ez Tomás Metrokolerroa gainditu, gukak ikusi dugu, eta baita barrazak ere Iñaki Lerner, zakaz horra segi zure lekura. Asa irai! Zatu da baina barrazak. Eta hortaz, baina hori dute aukera eskatu edo errepikatu edo uzartzea dituan zela jardian eta isako dute baliatuz gitarra uzartzea gehiago dituela Espainiarrak. Ea, eska batean jokalari freskoen sarrera egin esuntan hori gara esutxoa. Beraz, balorian sarrera, Brakek Manuel Sevillan hori eskuetan nintzen dela. Justu gara dut egin dira behatzea. Hain justu, pase hori egiten jokalaria zelairatu berria da. Eta Pablo Gil sartu da zelaira. Beraz, utzartze erdia aldaketa egin dut Brake. Eta moigotasun handia gondoko diola iruditzen zait. Utzartze erdi honean, baina orain ez du lortu ongi pasatzea. Hanik defentsuan egin du. Baina baloiari eutxi dio, hor badutu jokalari bat Bernard Jan oso bertsua, hiruan Lernoko jokalaria, hiek isuruna eta horrek lortu ahal izan du baloiari erostea. Aurrelarien bigarren fasean jokoan, lehen aipatu dugun Stefan Honi, ongi eutxi baloiari, zizekia, Gilek baloia eskuetan duela, ediki nahi izan du, lortu dute baloiari erostea, eta zangoz jodu El Salvadorrek, Brakek, baina jokalaria aurrea zeuden eskuko joduenean, okerez banago, Pedro Luis de la Lastra aurrean zegoen, zangoz joduen jokalarien aurretik zegoen, eta hori beti gartzen gaitz baloia, atzetik agiatu behar edo zen jokalari. Bai, jotzaindoa, eta bai, gainera jokalaria, atzetik abiatu behar dute. Eta lehen, esan dugun bat minutu ze kaleratu dute
berez olako eskazitasen nivelera hartzera hori da, baina Iñaki Launetek utziko duzela ja, eta barura Matin Mujika eta aurrean berriz Jonki eta Meaza. Jonki eta Meaza beraz, aurrean beste bi aldaketa, Meaza eta Jonki. Eta Matin Mujika nibelean. La Fátima. Hiru lau bost sei aldaketa egin duenanik. Eta horrein Baioli aurrean eskatu zuen errekundian, beste zagaratzen mazuten. Zelai utzi ikusen ari dena Stephen Barnesa. Eta ja aldaketa dixen, eta hiru zenbakia sartu da. Alberto Pastor. Eta ikusiko dugu ze nola bideratzen den, baina hori lortu dute, bai partida irabaztea dagoeneko, hori ez dela aldatuko, eta baita erasoko puntu ere. 20 metroko lerroan, Espainiarren zelaian, iraiz garrimende esako, baina galdu egin dugu batia. Berriro aurrelarien arteko bai galdu, eta gainera sartze ditu adierazi du epaileak, municipaliak, Braken alde. 20 metroko lerroaren area, batera. Eta aukera bakarra da, baloia hartzea. Erasoko jokaldi hori izan daitegelako, eta berreko lerroaren barruan. Ikusita, baina hori zen horako semutasuna duen. Zaila, Ander Gutierrez zelai utziko du. Aurrelarien artean zera, aldaketa eta Rosena sartu da. Honek ero Korespanako lehen partida jokatzen dugu. Aldaketa berazin lerroan. Jokalagiak eta eskuratzen batzuk oraindik jokatu etzutenak, gaztea ditunak. Tartean behar zena, beste batzuk lesioa min egon ondoren ondo osatu ondoren berriro zelaian, Matin Mujikaren kasuan, gora desinte pasadu min hartuta, Mujikak, gaur berriro itzuli da, eta hori positibo, jokalariak behar eskuratzea. Garrantzitsua izango da, bigarren itzuliari indartsu heltzeko. Erranikoen amabostekoan orain, hemen ezkerregalean Matin Mujika jokatu da, behatzi Jon Zumalabe, zertzerien Matin Collado lehen erdia. Eta gainera, ez badugu esan ere operazioan dago, Torniko zer esartu da, zelaiatu da eskune galean. Beraz, aldaketa denak, korespanago. Bueno, aritze muina falta da, lehen minutu batzuk bat ditu lehen zatian, eta beste guztiak sarrarazi ditu Patrick Polidorik eta Jon Iraola. Neko Noriega esan dugu, Lander Meazare bai, Jon Zumalabe, Matin Mujika, Aitor Lukas, Iker Fuentes, Fonti, eta Peño Arrozena beraz, soilik aritze muina geratzen da. Eskasa, zela jardian, Brakek garbi irabazi du. Baloi hori beraz defentsan eta jardun behar du orain erranik, eskuda zagoz da, eta berriro hiruan lerroko hegalak tinkoari dira jokatzen. Stefano Tikoni, Bernard Hall, Dia Galabiak, eta orain 15 zenbakia Stefan Moi berriako jokalia, eta zera da. Baina instant batean, 20 metro hogeita bi zenbakia ere Nuno Menando sartu da. Garantzitsua gertatzen da. Den esan dugu Alberto Pastor eta orain baloiaren jabe Hernani azkenean baloia Jon Zumalabe lurra utzi du, ez du utzi baloia ateratzen, eta beraz erasoan, Jon Otxotorrena, tinko, defentsa ere bai, tinko. Talka, horrelari arteko talka. Ondo Mikel Perezek baloia jaso dugutik, Noriaren laguntza du, baita Meazarena ere, beraz horrelari arteko irekia.
eta Iraitz Garmendi horren baloiaren jabe. Iraitz Garmendi horren jabe, ongi utzi dio. Pello Rosenak orain Ariz Muñoak eta bera. Ariz Muñoak ongi jaso du baloia, lurrean utzi du, eta irekia baloia erranik, jokoan fontik, horrenien artiko arkaitzotainoke jaso baloia, ustatzi irekia eragin, eta baloia hor ez da oso garbi. Azpara, aldentze kontzikea dirazi dio. Eta jarraitzen dut baloiaren jabe, zelai artetik 10 metrora, jokoan. Eta zego gope horrein, Hernanien kontra, baloiari ustegatik, ez ustegatik ateratzen. Esan dugu, falta zela Arizmuño sartzeko, baina sartu da, beraz, Horietako bost zeuden eta bereik eta azkena bai Arizmuño eta bai Pello Rosena esango dugu, hauek bi dagoenez, Pello Rosena ere pasaitu garaitzen baina parabatatik esketatik kanpoan ere gure inguruetan kanpo Bilbon eta Iruña itzuli zen eta lehen partida baita edu zenbatiak dira ikatu dira eta zen balaenikoz talde dut jokalaria zela iratzaia ikuskatzen horrein kolkatuta dago jona txomarina sorbaldan uste duela jokatxo bat eta julen bizote bakantzatzea etzera behar bezean jarda hortaz lehen aipatuko izenei dago biataz iaz Hernani jokalatzen baina Masei Mazazpiztuko taldean aritu ziren lauzpagoz jokalariak jokatzen esan dugu adikzio gero komunikazioa esartu da, martzen segi ez hain gazteak, baina horiek ere Pello Rosena Matxina Figara jokarazea minuto egitea eskasa orain Kastillutek jarri du jokoan Griffithsek lehen inbertsuak metroak utxizkerotik emat erraxe egiten dutenak ditu baina defentsa gogorra orain baina aurrera bizaie nire ustez zera dirazi aitzin pasaik dokraketa orain eskuinean lerro osatuta dauka hor talka izan da bi horrein artean, ez oso zean arauzkoa, orain berriro Stefano Kuponi jasun baloia, orain berriz Ganidik eta Padoa Zobaita izenbaki eskuine galean jaso du baloia eta ensego egingo du Menando jokalariek eskuine galetik nahiko Baiauli eta bosgarren ensegua lortu du Menando jokalaria Menando eskuine galetik, baina jokalaria aurrelariek abiarazi dute eta hor bai duzte hirugarren lerroko hiru jokalari sendoak eta aurrera egiten duen agiz bakarrik sendoak direlako Stefano Tukoni, Bernard Hall eta Maite Gabidi jokalari indartsua zuen horrakek nintzin dutzoa beraz, eskuine albo-alboan, Griffith saiatuko da agetaratzen, 31 minutua beterenean, Menando egin duen segua, eta momentuz, huts eta 29. Ez daukaz, oso alboan delako, baina, posizional profesionala dira, eta ez lortu, ondotik pasada, baina ez du lortu. Hortaz, aitzinetik da Prak Baiauleko taldea huts eta 29. Huts eta 9.
gainbegiratu bat egingo geniola Salvadorreko giza taldeari. Bazen mutile! Bitartean ez du 10 metroko lerroa pasa eta hor ikusi da zenbateko nolako indarra daukaten. Kasu honetan Manuel Mora izan da, baloia askotatik edu dio Aritz Muñoari, baina epaileak adierazi duan zela jardian. Zela baloia pasa eta aukeratu dute usartze ordua brakekoek. Ale mutile! Horrengo jardunaldiko partida, 14. jardunaldiko partida ere, maila honetan, Espainiako mailan partida guztio dira bilu xamarrak. Baina, Hernani kanpo jokatuko du, eta partida interesgarria. Gakoa izan daitekena, mailari usteko bidean, izan ere Hernani Barcelona jokatuko du, Barcelona kontra, Estarrilaren 24. Barcelona lehen sailkapena dirazen dut, hori ere atzeko postuetan dela jokatuta, Hernanirekin rokan hariko dena, mailari usteko bidean. Zelai erdien orain jokua. Barak esatu du eta beheratzeagatik, adierazi du beheratzeagatik zigo kolpea Hernaniren kontra. Bueno, Barcelona aipatu dugu eta Barcelona azken aurreko postuan da. Baina honek ere, gaurko partida jokatzeaz gain, beste bat ere gutxego dauka. Eta horri biliko dira mailari usten, atzeko postuetan dauden. Hanpo Ortizian azpigarren da, Ortiziarren niveleko talde guztiak, hortxe borrokan hariko dira. Getxo artea Hernani, Azkaia Gernika, Barcelona eta segurazki Ozuelo izango du zailean mailari uste, baina gaur irabazin duen partida eta zaiken biloratzen ari da eskanetza. Bikain jaso du alboko sake hori Maita Gabidik eta hauek ez dute baloia galtzen, Hernanik ez balin badu laguntzen edo alegina egiten, hauek ez dute baloia galtzen duten indarrarekin eta orain Hilek ezkerrera jokatu du erasoan jokatzeko. Tinkoa, baina ez dute baloia galtzen. Eta berriro, 3. fasean, berriro uztartze irekia, eta baloia azkaran jatzen ari dira. Eta pensa, amasi zenbakia da, Alberto Blanco presutxo, baina baloia ondo eta orain, 3. lerrokoa baloia Bernardo Jale gabiara zegu. Eta Basile bien zuro egin dut ezan zera, ondo aritu dira defensa. Hala ere, baloiari eutxiko dute zerakiko. Pero Luis de la Laza, bueno, beraz, lehen aipatu dute Barcelona azken aurreko dela, eta ordu Hernanik partida esan genezake referentzia mailari eutxi alizateko gakoitako bat. Berez, ekarria hogeita laboratu da, horren asteruan. Horrek balio gizei pixka bat talde indartzen. Eta tinko sartu da Kastilurte bukalaria, orain Grifize jaso du balea, azkara dira, azkara galetik sartu da tinko Perezpago de Gibeleko jokalaria, Stefan Hart, eta taldearen 6. segua. Jarre. Eta kontrario bat gehiago dira. Zerezenek, partidaren agintea eramatute, bai hori duek. Tiempos garrantzak egin 6 azkarrak izan egin dute, eta geroztia, 6. sego Perezpanago, huts eta 34. Bigarren zatiko, 36. minutuan. Hala ere ezkerri galean da, ez poste egingo zaio sartzea edo agitaratzea. Esan bezala 5. minutua lehen saio eta geroztik 2, 3, 4, 5, 6. segua Brakek egin duena orain gontan jokalari.
ez du transformatu, ez du gauzatu, eta ondorioz horretak gertako dakaia. Urtsik da hogeita lau partida amaitzeko 3 minutu falta dira. Euskal gorputzan ikusten da. Jokaldi askotxo bat egiten dutenanik. Baloia Garmendiak eta 10 metroko lerroa gainditugu, beraz, aukera jokatzeko Drakek darama eskutan baloia, orain 3 ordurako jokalari duen, hemen eskunia galean, jarraitzen du Pedro Luis de la Lastrak, Badore utzi ustantzi irekia, atzera, Hernani 10 metrora. Hernani 10 metrora, Nezari egin dio adierazi zerikotea, eta krefeseko zen duenek baloi galiketa duten gero boko erraz. Zelai egaman esara zido baloi hori, eta orain bokoa eskura zorritzen edo aldakoa aterako duena. Grazie, Bosteko delatzeak, talde bakoitza 5 jarri ditu, hori kasu honetan Drakek egin du, eta baloiak garbi irabazi dute, baita joango jarri ere Filek, Derifitzek ezkerre galera, sarrera bortitza, sarrera intersua, Iron Pretoritzek, ukatze irekia, berriro Filek ezkerre galera, ritmikoa, azkarra, ongi pasatzen da egiten da profesionala da. Egin behar dut zazpigarren minutua, Drakek 29, huts eta 29 garren minutuan. Beraz, kontua da, urrengo entrenamentuetan, Barcelonara begira jarri burua, kontuan hartu Barcelona ez dela Draken adineko taldea, eta nola gaindi daiteke talde kataluniarra. Batez ere, behiko guztuetan, zuen ekonomiziko, txetik kanpo irabaztea ongi letorkioke, orain arte irabazitako, etxere egin ditudako, lehen ikastu lau irabazi dituela, baina etxetik kanpo irabazteak zugarrizko gitarra emango lioke. Hernani ondoren, Barcelona jokatu ondoren, etxean otsailaren 7an batzeko taldea dugu, eta umetxua da, hau gustotan diardu. Horrekin behin konturzere ibili beharko dela, horrekin izai Barcelonan. Gainditu du, agetaratu du, zaila zuen, baina eta amaitu da partida beraz. Azken gauzatze horrekin, huts eta 51 Brak taldean nagusi. Labur minduz, amaitu garen jaldera handiko partida landaren. Brak partidu guzti jokatu izan barituko, behar bada, lehen postoan egon zateken orain, izateke orain. Baina bi partidu gutxi jokatu ditu, hala ere, nabaritu da. Bi talde hartzeko aldea, Brakek beraz, hau izan da, gaurko pixka bat azkar esan da, gaioko zituen Brak. Ondoren, bigarren seioa izindariek huts eta 12, hirugarren ensegoa Griffithsek 44 minutuan, atsedenaldira huts eta 19, bigarren zatian Griffithsek egin du, Griffiths 10 minutu kanporatu epailea, baina ez du errentagarritasunik atera Hernanik, aukera horri. Bigarren zati 20 minutuan Mansonek egin du ensegoa, huts eta 24 aurreratuz.
bosgarren